Arratsalde-on guztioi, habiendo quórum suficiente, damos comienzo al pleno ordinario de hoy, martes, día 13 de noviembre. El primer punto del orden del día es la solicitud de Cavía para que se declaren de interés municipal las obras de ampliación a realizar en la residencia de personas mayores de Achobacar. Han recibido la información correspondiente en la Comisión de Servicios Sociales. ¿Alguna formación política quiere intervenir en el debate? Pues paso a dar lectura del dictamen de la comisión, que dice así. Sometida a votación la propuesta de la Presidencia, la Comisión Informativa de Servicios Sociales, Igualdad, Cooperación y Salud, con 9 votos a favor, 7 del Partido Socialista y 2 de AJPNV. La abstención de Aldu Lasarte Oria con 1 voto y medio y 4 votos en contra de H. Bildu propone al Pleno de la Corporación declarar de interés municipal la ejecución de las obras de ampliación a realizar en la residencia de personas mayores de Achobacar, con los efectos que esta declaración conlleva. Pasaríamos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Pues con 11 votos a favor y 3 votos en contra, queda aprobada la declaración de interés municipal de las obras de ampliación de la residencia de ancianos de Achobacar. ¿Alguna formación política quiere hacer explicación de voto? Señor Barrio, portavoz de EH Bildu, tiene la palabra. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, lehenengo esan behar duguna da, noski, kontrako bozka eman dugula, baina horrek ez du esan nahi Atxobakarreko zahar egoitzaren zabalpenaren kontra gaudenik. Bueno, nabarmena da, beharrak gero eta handiagoak dira, eta planteatzen den zabalpenarekin, bueno, plaza batzuk edo egoiliar batzuentzako lekuak egongo dira. Alde horretatik, bueno, arazorik ez. Arazo dator, eta hortik gure ezezko bozka edo kontrako bozka, dator, bueno, planteatzen den finanziazioaren bidetik. Ze, bueno, hemen azkenean planteatzen dena da, edo, Kabiak eskatzen duna da, bueno, onura publikoko edo interes municipaleko edo obra deklaratzea, eta horren ondorioz, obra horien ondorioz sortuko diren hainbat plusbalia eta hainbat zergak azkenean ordaindu beharko liratekeela. Eta hemen planteatzen dena da, deklarazioaren ondorioz edo etorriko den emaitza izango da, bueno, plusbalia horien ordainketa egiterakoan, udalak obari bat eman izango zaio enpresari, konstruktoreari, edo, bueno, lizitazioa irabazten duenari. Modu horretan, enpresa horrentzako kostua, oroar inbertsioaren kopurua txikiago izango da, eta modu horretan, bueno, geroko zerbitzuaren esplotazioa, denbora tarte laburreago edo egin zezaken. Ze hemen, eta hori da nolabait argitu ez dena, edo, bueno, ez dakit jendeak agian ez dakiena da, bueno, eta Kabiak bidalitako txostenatik irakurriko dut, ez? Handitzeko obra finanzatzeko plazen kudeaketarekin, egungoak, nahiz etorkizunekoak, lotuta egongo da obra kontratuaren esraipedunak aldundiak ezarritako, barkatu, bueno, handitzeko obra finanzatzeko, bueno, obra eta zerbitzu kontratu misto gisa jungo dira, hain zuzen. Osea, lizitazioa irabazten duenak, eraikina egingo du, zabalpena egingo du, horren kostuarekin kargo egingo du, baina gero, hainbat urtetarako, zerbitzuaren kudeaketa enpresa horrek egingo dula. Hau da, azkenean, ari garena da, zerbitzu bat privatizatzen. Eta horren kontra gu gaude. Bueno, aurreko legislaturan eta aldundiatik planteatu zen, bueno, zaharren egoitzak, nolabait, aldundira pasatzea, nolabait, beraiena da, eskuduntza, beraien ardura da, horren kudeaketa,
Eta behin prozesu hori bukatuta, behintzat gure EH Bilduren ikuspegian zegoena zen, zerbitzu publikoa denez, zerbitzu publiko hori aldundiak berak, instituzioak, administrazioak berak ematea. Hori zen planteamentua. Karo, oain hartzen den erabaki honekin, bidea irekitzen da, autopista irekitzen da, zerbitzu hori, gure zarrei emango zaien zerbitzua, privatizatzeko. Hau da, gure adinekoen zaintza, gurea ere, agian, egongo da, enpresa baten menpe, eta enpresa horrek izango duen helburua izango da, etekina lortzea. Enpresek duten helburua da, etekina lortzea. Bale, orduan, gure Aiton Almonen zaintza, utziko dugu, etekina bilatzen duen agente baten esku. Eta ez du bere gain hartuko administrazioak, behintzat, gure ikuspegitik, administrazioen helburua da, hain zuzen, herritarren beharrak asetzea, herritarren zerbitzura egotea. Hori da, oinarrian dagoen gure ezazkoaren, gure kontrako bozkaren, arrazoia edo argumentoa nagusia. Egia da, gero, klaro, erabaki edo aukeratu den kontratu motarekin, momentu batean, ez bakarrik, eraikuntza eta gero ondoko zerbitzua nolabait privatizatzea. Baizik eta, gainera, gaztelaniaz irakurtea edo euskeraz, Gipuzkoako Foru Aldundiaren titulartasunezkoak izango dira, hau da, plaza guztiak, eta hortaz, zerbitzua emango duen kontratistak ez du bere gain hartuko jardura arrisku hori. Osea, por lo tanto, el contratista que presta el servicio no asumirá el riesgo de operacional. Hau da, en fin, teoria ekonomiko burgesaren arabera, enpresariak, etekin atera du, baina arriskuan zeo zer jartzen du, etekin hori nolabait justifikatzeko. Kasu honetan ez. Osea, lizitazioa erabazten duenak, ziurtatuta izango du, hori, etekina. El contratista que presta el servicio no asumirá el riesgo operacional. Ulertezina. Behintzat, ulertezina ezkerreko ikuspegia dugunentzat. Oso koherentea, eskuineko edo ikuspegi burgesa daukatenen aldetik. Esango digute, dirurik ez dagoela, eta orduan, bide horretara jo behar dugu halako obra edo zerbitzua emateko. Ez gaude ados, betikoan gaude, dirua badago, diru mugatua, noski, badagoela, diru mugatua, eta kontua da, lehentasuna jarri behar direla. Eta dirudienez, batzuen lehentasunak dira, azpiegitura handiak, abiadura handiko trena, Donostiako ustezko metro hori, eta olakoak ez, eta lehentasunak ez dira, kasu honetan, adinekoi ematen zaien zerbitzua eta zaintza. Mila esker. Muchas gracias, señor Barrio. Simplemente aclarar unas cosas que no ha dicho usted correctamente. Las consecuencias de tener interés municipal, de declarar de interés municipal, no es dejar de pagar plusvalías. Eso no existe. Es una bonificación del 90% del ICIO, que es el impuesto de la construcción. El impuesto de plusvalías lo que se paga es por el beneficio que ha obtenido un particular a la hora de vender o de heredar un bien. Por lo tanto, aquí eso hay que aclararlo, que usted se ha confundido. Y luego, la decisión que aquí se ha adoptado nada tiene que ver con el tipo de contrato que Cabía vaya a decidir para gestionar las obras. Vuelvo a decir, aquí simplemente es de que las obras, este ayuntamiento considera o no que sean de interés municipal, porque al final el edificio es del ayuntamiento y esas obras, una vez que las haga la Diputación, en el caso de que deje de prestarse el servicio de residencia de ancianos, revertirá a la titularidad del ayuntamiento. Y por eso se ha planteado por parte de la Presidencia y por eso se ha votado hoy aquí el si era de interés municipal o no. Nada tiene que ver aquí el tipo de contrato o no. Creo que han mezclado temas.
Donde hay que quejarse si no se está de acuerdo con el tipo de contrato que se utiliza por Cavia es en las Juntas Generales, no en el Ayuntamiento de Lasarte Oria. Da zuzenketa teknikoa, hala da, mamia ez da aldatzen, eta gero bestetik, gure esku dagoena egiten dugu. Batzar Nagusietan, egingo da ere bai. Muchas gracias. Pasamos al segundo punto del orden del día, que es la moción presentada por el Grupo Municipal EH Bildu relativa a conexiones de Bidegorri y de Plazaola. Para su presentación tiene la palabra el portavoz de dicha formación, el señor Barrio. Bai, mila esker. Bueno, mozioak horrela esaten du, ez? Joan den hilaren 16an, harriduraz irakurri genuen egunkarietan, Hernani eta Aldundiaren arteko hitzarmen baten berri. Izan ere, Luis Intxauspe, Hernaniko alkateak, eta Marisol Garmendiak, mugikortasuneko eta lurralde antolaketako diputatuak, hitzarmen bat sinatu zuten Hernani eta Donostiako Bidegorriaren loturan zeuden hainbat zati konpondu eta egokitzeko. Izatez, eskualdearentzat eta Gipuzkoar guztiontzat berri ona dela iruditzen zaigu. Eta begi honez ikusiko genuke berri hori. Ez balitz, Marisol Garmendiaren hitzek sortu diguten ezinegonagatik. Hain zuzen, agerraldi horretan Garmendia PSOko diputatuak honako hau adierazi zuen. Eta hitzez hitz hartuko ditugu bere adierazpenak. Donostia Plazaolako bide berdearekin lotzeko proiektua amaituko duen bide hau apustu estrategikoa da Foru Aldundiarentzat. Eta Hernani eta Donostia lotzeko bidea osatuko du, eta gainera, ibilbide hori Leitzatik pasatuz, Irurtzuneraino iristen den Plazaolako bide berdearekin lotuko du. Bide hori osatzeko 3 kilometro besteik ez dira falta. Proiektu horri esker, Donostiatik Irurtzunerainoko 75 kilometroko ibilbide bat osatuko da. Zati, erabakigarria izanik, buruntzaldeko mugikortasun jasangarri eta osasungarrirako. Hauek dira, Marisol Garmendiak egindako adierazpenak. Sortzen zaizkigun zalantzak agerikoak dira. Alde batetik, bide berdea Donostiarekin lotzeko proiektua amaitutzat ematen duela esaten du diputatu sozialistak. Ahaztu egiten zaio, Plazaolako ibilbideko zati ederrenetakoak hortik kanpo gelditzen direla. Lasarte Oriako lur eremuetatik pasatzen direnak, hain zuzen ere. Luzaera handiko 2 tunel eta ikusgarritasun handiko 2 zubiz ari gara. Gure udalerriko bizita erakargarri bihur daitezkenak bere alde egiten bada. Plazaolako parkearen proiektuarekin adibidez. Susmoa dugu, Plazaolako ibilbidea amaitutzat eman nahi duela diputatuak bertatik Lasarte Oriako eremua kanpo utzita. Eta hori argitu diezagun nahi dugu. Larriak iruditzen zaizkigu Garmendia anderearen adierazpenak. Alde batetik, gezurretan ari delako bide berdearen Donostiako lotura amaituko duela esaten duenean, izan ere, hori Lasarte Oriako bidea burutzen bada gertatuko bai da, ez bestetik. Eta bestaldetik, Plazaolako Lasarte Oriako zatiaren alde ez duelako egiten igaro diren ia 4 urte hauetan. Gure herriarentzat funtsezko erakargarri turistikoa izan daitezkenean. Gogorazi behar dugu, 2005ko Gipuzkoako Bidegorri sarriaren baitan agertzen direla Oztarango zatiaren 2 alternatibak Lasarte Oria Urnietarekin lotzeko. Gehigarrian, aurkeztu genituen gehigarrian agertzen direnak. Lehena, txanpinoien tunela bezala ezagutzen duguna da. Eta bestea, honen bide alternatiboa. Txanpinoien tunelaren bide alternatiboa. Tunelen afera desblokatzeko zailtasunak ikusita. Biak egiteke agertzen dira urdinez marraztuta, pasatutako anexoan. Baina, legegintzaldia amaitzear da eta ez dugu mugimendurik ikusi. Eta ez dugu egongo denik ere espero, zoritzarrez. Egiari zor, Garmendia Andreak Gipuzkoako Bidegorri sarearen aldeko apusturik ez du egin Gipuzkoan eta Lasarte Oriari dagokionez, are gutxiago.
Izan dezagun gogoan Usurbilgo udalak atxobakarko lotura burutzea eskatu dionean, Troiako trenbide pasabide aski arriskutsua saihesteko. Ezezko borobila jaso du. Era berean, gauza bera, Errekaldeko igogailuen zatia saihesteko eskatu denean. Kostu txikiko obra kasu honetan. Biak alabiak, Lasarte Orietarren interesekoak ezekoa edo ezezkoa izan dute, jaso dute. Aitzakia gutxi ditu Garmendi Andreak. Diru aldetik soberan izan baitu orain arte inbertsio hauek burutzeko. Ia 16 milioi euroko aurrekontuarekin. Aldiz, bere kudeaketa eskasaren ondorioz, aurrekontuaren 14% soilik erabili du orain arte. Eta hilabete batzuk besterik ez zaizkio geratzen legegintzaldi honi amaiera emateko. Hori guztia horrela, EH Bildu taldeak honako erabakia hartzeko eskatzen dio udalbaltzari. Bat, Marisol Garmendia diputatuaren adierazpenaren salaketa egitea. Izan ere, Lasarte Oriako plazolako bide berdearen zatia alboratu egiten baitu aipatutako adierazpen publikoan. Bigarrenean, Lasarte Oriako plazolako ibilbidearen aldeko apustua egitea eskatzen zaio Marisol Garmendiari. Tunelaren pasabidea edota alternatiba desblokeatuta. Eta Lasarte Oriako udalari inbertsio hori egiteko duen aurreikuspena helaraztea urtea amaitu aurretik. Hirugarrenean, Lasarte Oriarekiko gainontzeko loturen egoera eta burutzeko aurreikuspena bidaltzea. Laugarrenean, alkateak plazaolako ibilbidearen defentsa egitea diputatuaren aurrean, eta bosgarrenean, mozio hau aldundiko mugikortasuneko eta lurralde antolaketa sailari eta Marisol Garmendia Andreari helaraztea. Bueno, hauxe da mozioaren azalpena, eta mozioan bertan, zarren bertan, argudiatzen diren, egiten ditugun planteamentuak, ez? Ematen du, lotur hori amaitutzat dagoela, eta ez da egia, amaitu gabe dago. Hor, Lasartei dagokion zati bat geratzen da oraindik betetzeko. Ez hori bakarrik, baita ere, gero Lasartetik Donostiarekin lotura. Ze hori ere, hor Berasategi inguruko horretatik nonbait pasa beharko litzateke, eta hori ere, hor dago airean. Noiz eta, legislaturaren hasieratik, hor aurreikusita zeuden 16 milioi euroko partida edo, eta hori, betetze maila edo gastatu dena oso zati txikia, 14%. Mila esker, Barrio jauna. ¿Alguna formación política quiere entrar en el debate? Señor Valdivia, del Partido Socialista, tiene la palabra. Bueno, lo primero, decir que hemos intentado transaccionar con Bildu una moción y no ha sido posible y hemos tenido que hacer una moción alternativa que creemos que es más correcta que la que plantea Bildu. Porque el Ayuntamiento de Lasarte Oria muestra su apoyo a la vía verde del Plazaola y la apoya en su integridad. Y por eso solicita a la Diputación que muestre también la Diputación su apuesta por dicha vía verde, pero en su integridad, no solo lo que ha dicho. Solicitaremos también al Departamento de Movilidad y Ordenación del Territorio de Diputación Foral de Guipúzcoa pues que realicen un estudio del tramo de la vía verde del Plazaola a su paso por Lasarte Oria y que plantee las alternativas que pudieran darse para llevarla a cabo. Además, que una vez realizado dicho estudio, le solicitaremos que se reúna con el Ayuntamiento de Lasarte Oria para tratar los resultados del estudio y también para todos los enlaces que pueda haber de los diferentes tramos de Bidegorris con el del Plazaola. Y creemos que es más correcta y votaremos en contra de la suya. Muchas gracias, señor Valdivia. Señor Barri, tiene la palabra. Bai, labur erantzuteko. Bai, egia da, jaso genuen nolabait, eskaintza ez, adosteko, tarteko mozio bat. Eta egia esan behar baldin badegu,
ados gaude, PSOEk aurkezten duen, edo planteatu digun alternatiba horretan. Hor esaten dena, eta hemen planteatzen duguna, edo gurean planteatzen duguna, bueno, oinarriz, edo funtsean, antzekoa da. Zergatik ez dugu onartu? Bueno, aurrekaria daudelako. A ber, legislatura honetan, bi alditan aurkeztu dira, pleno honetara, mozioak bidegorrien alde. Kasu batean, 2016ko martxoko plenoan, PNVk aurkeztu zuen mozio bat, zentzu horretan, orokorra, baina, logika berean, hau batez, onartu zena. Eta gero, 2006 garran urtean ere bai, bukaeran, azaroko plenoan ikustu dut, hor nun bai daukat, gure aldetik beste mozio bat ere aurkeztu genuen. Eta, funtsean, eta oinarrian, eta guain PSOEk ematen duen, aurkeztu duen alternatiba horrekin, logika berean goaz, hau da, bidegorriak elementu importanteak dira, bai komunikazio aldetik, bai aisialde aldetik, eta bai osasuna aldetik. Orduan, babestu eta bultzatu beharrekoak. Bale. Orduan, horretan ados gaude. Karo, zein da arazoa? Arazoa da, adibidez, 2016ko martxoko horretan, PNVk aurkezten du bere mozioa, hau batez, onartzen da, lehen esan duen bezala. Eta gero, PSOEk aurkezten dio gehigarri bat, emendakin horri, bale? Gehigarri horretan esaten da, Udalbatzarrak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio buka ditzala bidegorrien sare forala Lasarte Oriako sare municipalarekin lotzeko konexio guztiak. Ados. Udalbatzarrak, beste puntuan, Udalgobernari eskatzen dio jarrai dezala gaur egungo bidegor sare municipala lurralde osoa zabaltzen, garapen urbanoan eta aurrekontuetarako albideetan arabera. Bale, ados, hartu zen. Zer gertatu da? Bueno, gertatu dena da, hain zuzen, ezer ez dela gertatu. Horregatik, ez da zer gauzatu. Horregatik, gure mozioan, bigarren puntuan, esaten dugu, Lasarte Oriako udalari inbertsio hori egiteko duen aurrekospena helarazte urtea amaitu aurretik. Hau da, nahi dugu konpromezu bat, zerbait zehatza. Ze bestela, dola 2 urte bezala, halako adierazpen ona, egokia, baina airean geratzen dena. Orduan, ia esan, oain, Baldibia jaunak irakurri ditun edo ipatu ditun puntuak ondo, baina maila horretan geratzen dira, hau da, desio edo agerpen moduan, baina ez daukagu inongo elementurik konfianza aukitzeko. Horregatik ez dugu onartu transazionala, entzuzen ikusten dugulako edo beharra ikusten dugulako nolabait zehazteko, epeak jartzeko, mugatzeko, erantzunak egon alizateko. Bestela, hemen plenoan onartzen dira mozioak eta horretan geratzen dira besterik gabe adierazpen hutsak. Mi esker, Barrio jauna. Pasamos entonces a votación de la moción presentada por EH Bildu. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Pues con 6 votos a favor, 9 votos en contra y una abstención, queda rechazada la enmienda de EH Bildu. Al ser rechazada la moción original, entonces pasaríamos a debatir, como ya han dicho, la moción alternativa presentada por el Partido Socialista. La enmienda es la siguiente, la moción es la siguiente, perdón. El Ayuntamiento de Lasarte Oria propone la adopción de los siguientes acuerdos. El Ayuntamiento de Lasarte Oria muestra su apoyo a la vía verde del Plazaola, un recorrido que aprovecha el trazado tradicional del antiguo ferrocarril de vía estrecha, el ferrocarril del Plazaola, que unía las localidades de Donosti, San Sebastián e Iruña, Pamplona. El Ayuntamiento de Lasarte Oria solicita a la Diputación Foral de Guipúzcoa que muestre su apuesta por dicha vía verde, en su integridad, como elemento prioritario dentro de la red de bidegorris de Guipúzcoa. El Ayuntamiento de Lasarte Oria solicita al Departamento de Movilidad y Ordenación del Territorio de la Diputación Foral de Guipúzcoa que realice un estudio del tramo de la vía verde del Plazaola a su paso por el término municipal de Lasarte Oria, planteando las diferentes inversiones y alternativas
que pudieran ser necesarias para concluir en su integridad dicha vía verde. El Ayuntamiento de Lasarte Oria solicita que, una vez realizado dicho estudio, se mantenga una reunión entre la Diputación Foral y el Ayuntamiento para tratar los resultados de dicho estudio, así como el estado y previsión de ejecución de los restantes enlaces de la red de Bidegorris que afectan al término municipal de Lasarte Oria. Quinto, el Ayuntamiento de Lasarte Oria pondrá en conocimiento de la Diputación Foral de Guipúzcoa, así como de la Diputada Foral de Movilidad y Ordenación del Territorio, la adopción del presente acuerdo. Muchas gracias, señor Valdivia. ¿Alguna formación política quiere intervenir en el debate? Pues pasamos entonces... No, Jesús. Ay, Barcato, perdón. Pues, David Zares, portavoz de Aldu Lasarte Oria Puede, tiene la palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, no vemos tampoco mal esta moción alternativa, pero se nos ocurría que, si es posible en este momento, queríamos proponer una enmienda al punto 3 de la moción y que pudiera añadirse un plazo a la elaboración de ese estudio del tramo de la vía verde del Plaza Ola a su paso por Lasarte Oria. Entonces, proponemos que el plazo pudiera ser a finalizar este año. Y, bueno, la intención es que, bueno, nos parece interesante establecer un plazo para que la moción no quede, bueno, pues, o pueda quedar en una mera declaración de intenciones. Y es lo que proponemos. Pues sí, se la aceptamos. Vale, pues pasaríamos entonces a la votación de la propuesta transaccional que ha habido de la moción alternativa del Partido Socialista con la incorporación de la propuesta que ha hecho Aldu Lasarte Oria Puede. Pasaríamos entonces a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Abstenciones. Pues con 12 votos a favor y 4 abstenciones queda aprobada la moción alternativa presentada por el Partido Socialista y la incorporación de la propuesta presentada por Aldu Lasarte Oria Puede. Si ninguna formación quiere hacer explicación de voto, el señor Anchordoki, portavoz de AJPNV, tiene la palabra. Bueno, atxaldeon, denok dakizuen bezala, alderdi bezala inguru horretako galdera asko egiten dugu, Plaza Ola ingurukoak, batez ere erabiltzaile ohizkoak gehalako inguru horretan, ados gaude, dudik gabe Bidegorria sarearekin bukatzea eta bereziki inguru horretan. Baina iruditzen zitzaigun askoz ez txukunagoa iruditzen zitzaigun alternatiba eta horregatik egin dugu kontrakoa EH Bilduren mozioan, besterik gabe. Ni esker Anchordoki jauna. Hirugarren puntua, EH Bildu udal taldea aurkeztutako mozio, azaroak 25, emakumeen kontrako indarkeria ezabatzea. Horretarako, hitza dauka, Barrio jauna, zurea da hitza. Aurkeztu. Mi esker, jauna. Azaroaren 25, emakumeen kontra burutzen den indarkeria mota oro, guztiz onartezina dela esateko eguna da. Gainera, indarkeria sortzen duten eragile eta egitura guztiak errefusatzen ditugula esateko eguna da. Eta gure herrian ez dugula ez bakerik, ez normalizaziorik izango, emakume izate hutsagatik emakumeak hiltzen eta erasotzen jarretzen den bitartean. Aldarrikatzeko eguna da. Horregatik, egun honetan, erakunde publikok borroka horretan dugun lehentasunezko eragile izaera berretziz, konpromiso zehatzak hartu behar ditugu. Beraz, Lasarte Oriako EH Bilduko taldeak honako mozio hau aurkeztu nahi du, osoko bilkuran eztabaidatu eta ondoren onartu izateko. Azaroaren 25, emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta Lasarte Oriako udal honek bere egiten du gure herria indarkeria matxistarik gabeko gune gisa eraikitzeko ardura. Eta lehentasunezko konpromiso politikoa berresten du indarkeria mota horren adierazpen guztien kontrako borrokan. Egiturazko jatorriaren eta betikotzen duen normalizazioan eraginez. Orden sozial injustua aldatzeko eta emakumeak libre biziko diren justizian oinarritutako elkarbizitza eta emakumeen eta gizonen arteko harreman ereduak errealitate bihurtzeko zedez. Euskal Herrian,
estadistikak aspalditik ari dira agerian uzten indarkeria matxistak gora egiten jarritzen duela. Urtea hasi denetik, 8 emakume erail dituzte. Hala ere, ezin dugu ahaztu indarkeria honen adierazpen gehienek egunero gertatzen direnak, normalizatuak eta invisibilizatuak jarretzen dutela. Edabideek publizitatea, telebista, hezkuntza eredua, emakumeen errepresentazio falta, emakumeak menderatzen dituzten genero estereotipoak eta rolak, sinismenak, praktikak eta jarrerak, besteak beste, injustua eta emakumeak gutxesten dituen orden sozialaren parte dira. Orden hori soziala, ekonomikoa eta simbolikoa da. Bizitzaren arlo guztiak blaitzen ditu. Publikoak naiz pribatuak. Eta emakumeak genero mandatu patriarkalpean izateko asmoz, indarkeria matxistaren adierazpen guztiak erabiltzen ditu. Eralkita matxistek gero eta arreta mediatiko gehiago erakartzen duten heinean, gehienetan emakumeak berbiktimatzeko edo erantzunkizuna emakumeengan usteko erlatoarekin, jendarteak irmoki gaitzesten ditu. Gure ardurak ordea haratago joan behar du. Indarkeria latz hauek legitimatzen eta errasten dituzten indarkeria matxistak, mezu eta adierazpen desberdinen bidez egindakoak guztiak, ikusarazi behar ditugu. Jendartean onarpen zabala dutenak eta normalizatuak mantentzen direnak. Emakumeek egunero jasatzen dituztenak. Eta hala izan ezarren intensitate baxu gisako identifikatzen direnak. Besteak beste, musika munduko hainbat letra zein jarrerek, filme zein bideojoketako rolek edo edabideak transmititzen duten indarkeria simbolikoaz ari gara. Emakumeen bizitzak eta gorputzak kontrolatzeko erabiltzen diren humilazioen, tratu txarren edota irainen bidez gauzatzen den indarkeria psikologikoaz edota soldata txarretan edo lan baldintza prekarioetan antzeman dezakegun indarkeria ekonomikoaz ari gara. Aurten, milaka emakumek hartu dituzte Euskal Herriko kaleak, aski dela ozen esateko. Milaka emakumek planto egin dute emakumerik gabe mundua gelditzen dela bizibilizatzeko. Eta beste horren bestek aldarrikatu dute sistema judiziala patriarkala dela eta emakumeak babestu beharrean ardura haien bizkar uzten ari dela esan dutenak, erasatzoiak justifikatuz. Feminismoak erakutsi digu errealitate bat aipatzeak ikusgai bihurtzen duela. Indarkeria bere adiera guztietan, desberdintasunen sistemaren zati dein heinean, ikusezin bihurtu da eta alderdi personalei garrantzi handiegia ematen zaie. Eta ikusarazi nahi digute, indarkeriazko gertakariak arrazoi personalen ondorioak direla, eta ez arrazoi sozialen ondorio. Ez da nahikoa indarkeria adierazpen jakin batzuk aipatu eta salatzea. Horrelako gertakari latz bat gertatzen den bakoitzean. Gertakaria eragin duten arrazoietara jo behar da, sustraira jo behar da, eta hori egitera, erakundeon ardura ere bada. Zeharkako esku hartze integralak eta iraunkorrak abian jarri behar ditugu. Berbiktimizazioa baztertuta, emakumeak sujeto aktibo gisa hartuko dituzten esku hartzeak. Errudun bilakatuko ez dituen esku hartzeak, eta, ahots propioa, eragile aktibo diren neurrian, aitortuko dizkieten esku hartzeak. Horretaz gain, bermatu behar ditugu genero ikuspegi ahalduntzailea barnebiltzen duen hartatze sistema eta erreparazio prozesuak, bai banakoak, bai kolektiboak. Giza eskubideaz ari garen heinean, instituzioen bete beharra da, alegia, mota guztietako indarkeriari gabeko bizitzak izateko eskubideaz. Eta zeregin hori, gure egin behar dugun konpromiso hori, gizartea osatzen dugun eragile guztiok gure egin behar dugu. Hala egiten ez badugu, indarkeria matxistari eusten jarraituko dugulako. Denon erantzukizuna delako, bakoitzaren eragin eremutik aurre egitea sortzen edo babesten ari den indarkeria matxista emaitzeko. Erakunde publikoak, kultura eragileak, edabideak, lan arloko eragileak eta eragile ekonomikoak. Baina, personek, familiek, adizkedek, kolektiboek eta arduradun publikoek ere zuzeneko erantzunkizuna dute.
Tokiko erakundeak indarkeria matxista guztien kontra jarduteko eremu egokiak dira. Erakundeak, eskolak, aisialdi edo kirolguneak eta bar. Beti ere, jendartea osatzen duten kolektibo eta arlo guztien artean burutu beharreko lara da. Denok interbelatzen gaitun arazo soziala den heinean. Horregatik, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egun honetan, sendo adierazten nahi dugu Euskal Herria feminista, justu eta ekitatezko baten aldeko aldarrikapena. Bide horren eraikuntzan honako konpromiso hauek gure gain hartuz. Eta orduan, proposamenean, hainbat puntu izaten dira. Lehenengoan, Lasarterako udalak emakumen munduko martxak bultzatutako indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloa bere egiten du. Lasarterako udalak kolektibo feminista eta emakume taldekin elkarlanean, Lasarteriari lotutako indarkeria matxistei aurre egiteko plan bat jarriko du martxan. Horretarako, beharrezkoak diren baliabide ekonomiko eta tekniko iraunkor guztiak aktibatuz eta hobekuntza jarraitua helburu duten jarraipen eta ebaluazio sistemak zehaztuz. Plan horrek askotariko diskriminazioak jasatzen dituzten emakumeen egoera espezifikoak izan ezik, besteak beste, aniztasun, funtzionala dutenak, lesbianak, transexualak, migratzaileak, pobretuak, adin txikikoenak eta emakume horien seme alabenak ere kontutan hartu beharko ditu. Lasarterako udalak indarkeria matxistaren aurkako behatoki bat jarriko du martxan. Erasoak identifikatu eta salatzeko. Indarkeria hori ezabatzeko eta gertatu baino lehen prebenitzeko. Emakume taldeekin eta kolektibo feministikin elkarlanean. Laburrenean, Lasarterako udal honetan izateko eta ezendatzeko modu orekatzeko zedez, aurrerantzean indarkeria matxista adiera erabiliko dugu. Adituek hori erabiltzen bai dute modu normalizatuan. Lasarte horiako udal honek 2019ko aurrekontuak definitzeko unean, berdintasun unitatei beharrezko baliabide tekniko eta ekonomikoak emango dizkie eta unitate horiek egonkortu eta indartzeko konpromisoa hartzen du. Lasarterako udalak foru aldundiari eta emakunderi eskatzen die, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alorreko aurrekontu partidak handitzeko, berdintasun zuzendaritzak eta epaitegietako genero unitateak modu iraunkorrean sendotzeko eta indarreko legeria berraztertzeko konpromisoa hartzeko. Zazpigarrenean, Lasarterako udalak hezkuntzako agentei zuzeneko deia egiten die kurrikulum lerroetan genero berdintasuna eta feminismoa zeharka sar ditzaten. Lasarterako udalak herritarrentzako eta bereziki emakumeentzako dauden baliabideen gaineko informazioa eskuratzeko bideak erraztuko ditu. Beratzegarrenean, Lasarterako udalak indarkeria matxistarekin zerikusia duten baliabide, zerbitzu eta prozedura guztiak, administratiboak naiz judizialak, publikoak eta doakoak direla bermatuko du. Lasarterako udalak arlo juridikoan, ekonomikoan, laboralean, etxebizitzekoan, psikologiak eta abarrean, indarkeria matxistaren biktima guztien, adin txikikoak, emakumeak eta seme-alabak, hartapena eta erreparazioa bermatzeko dei egiten du. Beti ere, modu koordinatuan, integralean, eraginkorrean eta genero ikuspegia txartatuz. Hamaikagarrenean, Lasarterako udalak neskei, gaztei eta emakume helduei zuzendutako jabekuntzak jarduerak abia jartzeko asmoz, prozesu iraunkorrak bermatuko ditu hainbat gai jorratu ahal izateko. Besteak beste, bikote harremanak eta harreman sexu-afektiboak, amodio romantikoak, sexualitate libreak eta bar. Hamaikagarrenean, Lasarterako udalak hedabidei zuzendutako indarkeria sexistei gaineko informazio protokoloen garapena bermatuko du. Hamahirugarrenean, Lasarterako udalak nerabei eta gaztei zuzendutako formakuntza eta hezkuntza espazioak eta prozesuak abiatuko ditu. Emakume eta gizonen arteko harreman parekideak sustatzeko zedez zehazki. Indarkeria matxisten askotariko adierazpenak desnaturalizatzeko, baiezko onespenak lantzeko eta abar. Hamalaugarrenean, Lasarterako udalak herriko mutiko eta gizonei zuzendutako lanketa berezituak abiatzeko konpromisoa hartzen du. Afektibidadea, harreman ereduak, maskulinitate ereduak, rol sexistak gainditzeko estrategiak eta parekidetasuna lantzeko besteren artean.
eta horretarako programa zehatzak aktibatzeko konpromisoa ere hartzen du. Amosgarrenean, Lasarteoriako udalak 10 urtetik gorako neskei eta nerabei zuzendutako autodefensa feministako tailer iraunkorrak abiatuko ditu. Hamaseigarrenean, Lasarteoriako udalak indarkeria matxista jasan duten emakumeen erreparazioa eta aitortza banakakoa naiz kolektiboa lantzeko programa iraunkorrak martxan jarriko ditu. Besteren artean, memoria historikoa berreskuratzea, omenaldiak, jardunaldiak, tailerrak, ikerketak, zineforumak, bizibilizazio ekimenak, kaleen izenak kasu, jasoz. 17garrenean, Lasarteoriako udalak borroka feministaren alde hartu dugun konpromisoa berretzi nahi dugu, indarkeriari gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia den heinean, eta amaitzeko bat egiten dugu mugimendu feministak azaroaren 25erako deitutako mobilizazioekin, eta jendarte osoari ere dei egiten diogu mobilizazio horretan parte hartezan. Bueno, hau da, aurkeztu dugun mozioa, edo, eskakizunen zerrenda, zerrenda luzea, haien lehenengo eta bat esatea. EH Bilduren asmoan, egon dena, mozioa orkesterakoan, izan da, kasu honetan emakumeen violentziaren kasuan, emakumeen egoeraren oroar, beste kasuetan ere bai, ez dakita refusiatak edo, halako adierazpenak izaten dira askotan, adierazpen, ederrak, potoloak, hor geratzen direnak, nolabait, nahi bat adierazten dutenak, baina gero praktikan eragin gutxi daukatenak. Orduan, ados egonda, adierazpen orokor edo generiko hoiekin, gure asmo izan da zerbait praktiko geratzea. Eta zentzu horretan, aurkeztu genuen mozioa. Planteatuz, hainbat neurri, ulertzen dugu, kasu batzutan, egingarriak direla modu errazean, beste batzutan ez hain errazean, baina ikuspegi praktiko horretatik. Aurkeztu genuenean, mozio aurkeztu genuenean, erregistrotik sartu behar da, aurreko azkenean, aurreko astean izan zen, ez genuen beste alternatibarik, ez zegoen, behintzat guk ez genuen, eta nik uste dute arketetzan ere jaso gabe zegoela, eudelek egindako, planteatutako adierazpena. Gero hori jaso eta gero, ja behin erregistroan gurea sartuta, jaso eta gero, ikusten dugu, neurri handi batean, eudelek egin duen, edo plantatzen duen adierazpena, bide beretik doa, hau da, badago asmoa, nolabait, aldarrikepenetatik pizkat aratago, adierazpen orokorretatik aratago, zerbait zehatza, zerbait praktiko, nolabait, geratzeko. Horregatik, bai gurean eta bai bestean ikusten dugu azkenean bidea dagoela zerbait praktiko garatzeko. Egia da, eta guretzat importantea da, eta horregatik punturen batean aipatzen da, baliabideak eta, gauza hauek egiteko hemen gure mozioan planteatzen diren, egiten diren proposamenak eta bai udalekoan agertzen direnak, hori gauzatzeko, behar dira baliabideak, behar dira baliabide humanoak, ekonomikoak eta bar. Eta gure eskakizuna izan da, eta horrekontutan agertu izan dugu eta agertuko dugu beti, da gauza horiek praktikara eramateko, benetan eraginkorrak izateko eta baliagarrik izateko eta ez geratzeko hor adierazpen orokor batean, behar dela, honetan, eta beste herrietan ere bai, noski ez baldin badago, hori. Genero, teknikari bat edo berdintasuna landuko duen teknikari bat udaletxean. Horregatik, hoxe da gure planteamentua. Muchas gracias, señor Barrio. ¿Algún partido quiere intervenir en el debate? La señora Acevedo, portavoz del Partido Socialista, tiene la palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Agradezco a EH Bildu que se haya dado cuenta de la similitud que tienen ambas mociones. Siempre hemos hablado, las formaciones políticas, que en estos temas, lejos de ir de manera individual, que era importante, ¿no?, acogernos a una única moción. Por eso siempre nos hemos acogido y hemos apoyado la declaración institucional de Eudel. Decirles también que este ayuntamiento, concretamente, no solamente
manifestamos o hacemos declaración de intenciones. En los nuevos pliegos del centro cívico, estamos trabajando, y creo que ya se lo comentó otro día la técnico, en un grupo de apoyo para mujeres maltratadas del pueblo, el empoderamiento. Va a haber unas charlas que van a ser impartidas por el grupo feminista local. Quiero decir que estamos yendo más allá y las dos técnicos, concretamente, o los tres técnicos del centro cívico son técnicos en igualdad. Es decir, nosotros estamos, obviamente, trabajando. Además que, concretamente, este lunes nos vamos a reunir, tanto a nivel político yo como con la técnico del departamento, vamos a Diputación en la reunión que nos han convocado de Berdinzarea, porque entendemos que las acciones locales tienen que ser iguales a nivel del conjunto de la comunidad, en este caso de la provincia. Entonces, por eso nosotros apostamos por la declaración de Eudel, pero entiendo que cualquier manifestación de cualquier formación política que podríamos decir aquí, probablemente yo creo que sin duda alguna todos coincidiríamos que estaríamos de acuerdo. Gracias. Muchas gracias, señora Acevedo. Si no tiene ninguna intervención más, pasaríamos a votación de la propuesta de la moción presentada por EH Bildu. Como saben, si esta moción sale adelante, decaerá la anterior, y si en este caso decae hoy, decae la moción presentada por EH Bildu, se pasaría a la propuesta de alcaldía presentada a la declaración de Eudel. ¿Votos a favor de la moción presentada por EH Bildu? ¿Votos en contra? Pues con 6 votos a favor y 10 votos en contra queda rechazada la moción de EH Bildu. Y si no hay ninguna explicación, pasaríamos a la siguiente moción, que es la declaración de Eudel. Con motivo del 25 de noviembre, Día Internacional para la Eliminación de la Violencia contra las Mujeres, queremos reiterar nuestro compromiso con la construcción de una sociedad libre de violencia machista. En línea con el marco jurídico internacional, reafirmamos el vínculo existente entre la discriminación y desigualdad por motivos de género y la violencia contra las mujeres, entendiéndola como una violación de los derechos humanos. En este contexto, queremos hacer un hincapié en el derecho a la reparación de las víctimas de la violencia machista, una reparación que implica el derecho a la verdad, al relato de la violencia vivida, a la denuncia y la palabra de las mujeres, sean legítimamente escuchadas. Todo ello con el fin de conseguir la restitución de los hechos conculcados y el reconocimiento social de los impactos de la violencia sufrida. Cuando se sospecha o se ponen en cuestión los relatos de las mujeres que viven estas violencias machistas, su palabra es infravalorada, desacreditada e incluso silenciada. Se produce entonces una doble victimización, agravando el daño sufrido por las mujeres víctimas con sentimiento de vergüenza y culpabilidad a la que se justifican los agresores. Desde las instituciones locales debemos asumir nuestra responsabilidad social y política en la construcción de una sociedad que garantice el derecho a la verdad de las víctimas. Desde Berdinzarea, Red de Municipios Vascos por la Igualdad y contra la Violencia hacia las Mujeres, se viene trabajando en articular la respuesta municipal ante las violencias machistas, ajustando el marco del Convenio de Estambul y desarrollando prácticas locales para la reparación de las víctimas. Se hace necesaria dar voz a las mujeres, autoridad a su testimonio y legitimidad a su relato de la violencia vivida. Esto significa contar con la palabra de las mujeres violentadas para reparar el daño, restaurar su libertad, para reconocerlas como supervivientes y para que puedan recuperar su sentido y dignidad y de ciudadanía de pleno derecho en sus comunidades. Para ello, los ayuntamientos nos comprometemos a contribuir en la mejora de los servicios en aras de desarrollar una red de servicios de apoyo para garantizar la atención integral a las mujeres en su recuperación desde el enfoque feminista de empoderamiento y reparación individual. Escuchar a las mujeres supervivientes para diseñar medidas de prevención y seguridad, poniendo en valor las estrategias de afrontamiento que permitan a las mujeres sobrevivir, protegerse y empoderarse. Acompañar a las mujeres desde los servicios de apoyo, a elaborar su propio relato de la violencia vivida, entendiéndola como mecanismo de dominación y de control construido en un sistema social y patriarcal. Apoyar iniciativas colectivas, grupos de apoyo y plataformas para que las supervivencias elaboren el relato colectivo de la violencia y reivindiquen los derechos vulnerados y la reparación de vida. Apoyar los procesos de denuncia y reclamación de las víctimas, legitimación del testimonio y las necesidades expresadas por las mujeres. Realizar actos periódicos de reconocimiento público y reparación de las víctimas de violencia machista, tanto individuales como colectivos. Investigaciones para recuperar la memoria de la resistencia de las mujeres, actos de homenaje, jornadas para dar a conocer la memoria y los relatos de las mujeres, talleres de sensibilización con jóvenes. Y, por último, trabajar en colaboración con las representantes del movimiento feminista, expertas y colectivos y asociaciones de mujeres víctimas supervivientes de violencia machista. Si ninguna formación quiere intervenir, pasaríamos entonces a la votación. ¿Votos a favor de la declaración, de la propuesta de alcaldía de aprobar la declaración de Eudel?
Pues por unanimidad de 16 votos queda aprobado. Pasaríamos entonces al último punto del orden del día, ruegos y preguntas. ¿Alguna formación política quiere intervenir? Señora Antxordoki, portavoz de AJPNV, tiene la palabra. Bueno, motxian, lehenko egunean batzordeak galdetu gendun, aber nola zegon soterratuen herri galdeketa horrei abertze parte hartze prozesu hori nola zegon, eta batzordean ez zuten erantzuten jakin. Ez dakit zuk alkate bezala pentsatzen dut gehiago jakingo duzula, o erantzuten jakingo duzula bintzat. Hoxe. Muchas gracias, señora Antxordoki. Señor Barrio, tiene usted la palabra. Barkatu. Jakin izan dugunez, urriaren 24ean, Bilen-Birentxuko atean, cerrado por mantenimiento kartela jarri zuten. Kontua da, dirudienez, hori gezurra dela. Bilen-Birentxu publikoari itxita egon bazen, ez zen egun hartan mantentzen lanak egin zirelako. Arrazoiak bestelakoak ziren. Lankarga, personal falta eta personalak pairatzen duen ezagonkortasun ondorioz. Tramitazio atzerapenak egunaratzeko erabili behar izan zuten eguna. Ezinezkoa baita lehiatia eta tramitazio lanak aldi berean egitea. Galdera litzateke hori horrela da. Posible da herritarrei gezurra esatea? Are gehiago egoera larri eta delikatuan personak baldin badira? Inkluso gehiago, legezkoa da herritarrei gezurra esatea? Hau da, mantentze lanak egiten ziren eta esatea hori gertatzen zela. Batzordean, eskatu eta hemen plenoan berriro eskatzen dugu lehenbailen arazoari heltzea eta departamentoaren egoera aztertuko duen lan taldea, teknikari, politikari eta kanpoko adituez osatua aktibatzeko. Ezin dugu horrela jarraitu. Dauden itxaron zerrendak murriztu gabe eta herrian dauden beharrei aurre egin ezinean. Departamento horretan ez dira baldozez edo farolez ari. Personaz ari gara. Egoera zail eta mingarrietan sufritzen ari diren personaz. Orduan, hori itzateke galdera bat. Eta bigarrena, Euskal Jaien eskutik festa egun ederra bizi izan genuen aurreko larun batean lasarte horian. Eguraldi ona lagunduta, jende askok parte hartu zuen egunean zehar modu ireki, alai eta integratzailean antolatutako ekimen eta ekintzetan. Guk egiten dugun egunaren balorazioa oso positiboa da. Eta zoriondu nahi ditugu bertan modu festibo eta integratzailean parte hartu zuten guztiei. Balorazio positibo horretan badago puntu ilun bat. Euskal Jairen kartela osatzerakoan, udalak izan duen interbentzio diskriminatzaile eta baztertzailea. Kartel horretan, udala eta jakun elkartearekin batera, festan lagundu eta parte hartu duten, hainbat persona, komerzio, eragile eta elkarteen izenak agertzen ziren. Salbuespen batekin. Sirimiri elkartea. Nun, larun bateko afaria egin zen, bertan egin zen, eta bertan horregatik ekarpentso bat egin zuen festa horretara. Euskara Departamentuko Jon Antxordoki arduradun politikoaren arabera, ezin dira udalaren izena eta logoa, udalaren izena eta logoa, sirimiri elkartea agertzen den kartel berean egon. Ulertezina eta onartezina gertatzen zaigu elkar bizitzaz, zubiak eraikitzeaz eta ezberdinen arteko harreman eraikitzeaz sortzeaz hitz egiten dugun garaiotan horrelako erabaki sektario eta baztertzailea. Herriko sare asoziatiboaren parte aktiboa den elkartea intokableen txokora zokoratzen duena. Eta ez eskutatu, mesedez, departamentuko teknikariaren aitzakepean. Erabaki politiko bat hartzen denean, erabakitekoa eutxi edo erratifikatu, baina ez eskutatu, mesedez. Teknikariaren iritziak txosten batean jasotzen dira. Eta guk dakigula horrelako txostenik ez dago. Bestela, erakutsi. Baina horretaz gain, txostena egongo balitz ere, eta berriro esaten dugu txostenik ez dago,
Erabakia arduradun politikoaren ardura da beti. Antxordoki jaunaren ardura eta Alkatere jaunaren ardura azkenean. Kasuan, biltzen diren elementu guztiek errespetua eta elkarbizitza adibidez kontutan hartzea. Hori da, bai, baten eta bestearen ardura. Herriko elkarte bat, Sirimiri kasu honetan, baina beste duzen talde, elkarte edo kolektiboa izan daiteke urrengo batean. Pestosoen eta baztertuen eremuan jartzeak ez du elkarbizitzan laguntzen. Kontrakoa, atzera pausu bat suposatzen du. Ondorioz, eta bukatzeko, hauxe da eskatzen duguna. Gertatu dena, gertatu da eta ez du bueltarik. Baina elkarbizitzaren izenean eta lasarte horia kohesionatu eta sanoa nahi badugu, Sirimireko zuzendaritzak eskutik publiko batean ere eskatu bezala, erratifikatzea eskatzen dugu. Gaizki egindakoak onartu, baztertuak izan direnei azalpenak eman, eta aurrera begira horrelakorrik berriro ez gertatzeko konpromiso hartzea eta denok honen inguran gogoeta bat egitea berriro ez gertatzeko. Mila esker. Muchas gracias, señor Barrio. En primer lugar, la consulta que nos hacen desde el señor Antxordoki desde AJPNV, decir que se va a hacer la contratación del proceso participativo de los soterrados, pero como ustedes siempre saben, nosotros hemos defendido que una vez el proceso soterrado acabaría en una consulta ciudadana. Esa consulta se ha preguntado cómo se debería de hacer y se tiene que pedir autorización al Estado porque no es una consulta cualquiera. Todo el tema de referendos o consultas ciudadanas hay que pedir autorización. Por lo tanto, lo lógico es que no haya una distancia muy grande entre la consulta, desde que se celebra la consulta hasta que se celebre la votación. Porque si imagínense ustedes que hacemos la consulta este mes de diciembre, pero que no se vota hasta septiembre del año que viene, se pierde el interés de todo este proceso participativo de información a los ciudadanos de en qué consiste los pros y los contras de cualquier sistema de recogida. Por lo tanto, lo que se pretende es que vaya a la par y que una vez que finalice uno se enganche, o aunque haya una distancia de unos meses, pero que se enganche enseguida con la consulta popular. En relación a las consultas que ha hecho el señor Barrio de EH Bildu, desconocía que el día 24 de octubre hubiera en Servicios Sociales un cartel que pusiera que estaba cerrado por mantenimiento. Si no es así, pedir disculpas a los ciudadanos y ciudadanas de la Sarte Oria que se vieron afectados por ese hecho. Preguntaremos a ver quién es el responsable de la colocación de dicho cartel y en relación a la situación de personal del departamento, no dude que somos los primeros interesados en darle una solución. Y por último, en relación a la actuación, en relación a las fiestas de Euskal Jaya y en concreto a que la cena organizada por Sirimiri no apareciera en la programación, comparto la decisión adoptada por el concejal de Euskera. Y decirle, no solo es una decisión política, le vuelvo a decir, y comparto lo que dice el concejal de Euskera, también decisión técnica. Porque parece mentira que usted ha estado de alcalde 4 años y no sepa que los informes de los técnicos no solo son escritos, sino también verbales. Lo que se informa verbalmente tiene la misma validez que si se pone por escrito en un papel. Por lo tanto, tanto el concejal del área como el técnico consideraron, por esa convivencia que usted tanto recalca, que es necesaria en este pueblo, que no pareciera en la programación de fiesta de Euskal Jaya nada que pudiera tener una connotación política. ¿A usted acaso le parecería normal que una actividad que se celebre en la Casa del Pueblo, en las fiestas de San Pedro, tuviera una subvención y apareciera en el programa de fiestas? Porque nosotros, por ejemplo, en la Casa del Pueblo de la Sarte Oria se celebra un concurso de tortillas, en la cual nos podríamos presentar entonces a recibir subvención en el departamento de fiestas y que apareciera también en la programación. Consideramos que no, que todo lo que es relacionado con los partidos tiene que estar fuera de cualquier tipo de programación para primar esa convivencia. Señora Licegui, estoy hablando yo. Respete. Con esto que está hablando usted de la convivencia, respete por educación. Por lo tanto, no va a haber ningún tipo de rectificación, porque le vuelvo a decir, la decisión adoptada por el señor Antxordoki como concejal de Euskera está respaldada por el alcalde. Erantzuteko labur. Bat, relacionado con los partidos. Ez dakit, jakin beharko genuke, herri honetan bizi baldin bagara,
Sirimir elkartea ez dela alderdi politiko bat. Da, elkarte kultural bat. Herrian daude beste motako elkarte batzuk bezala. Punto. Bat. Ez da alderdi politiko bat. Izango balitz ere, zer arazo egongo litzateke? Ze, esan duzu, subentzioa eta ez dakiz zer. Hor, Sirimirik ez du inungo subentziorik jaso, eta hor antolatu dutenek ez du inungo subentziorik jaso. Ez da dirurik egon hor tartean. Etekinen bat atera baldin bada, ez da izan elkartearentzat. Hori beste bat. Eta gero, esan dakoa, ez dakit, en fin, Antxorroki jaunarekin harmanak izan ditugune, eta antzeko planteamentoa egin izan digute, ez? Bueno, eta zer dituko zitzazun, hori Casa del Pueblo egiten baldin bada, edo batzokian. Jo, perfecto. Historikoa eta herri honetarako ikaragarria izango litzateke eta normalizazio eta bizikidetzaren eredu bat izango litzateke, Casa del Pueblo edo batzokian Euskal Jaietan halako zerbait egiten baldin bada. Hori puntazo litzateke, benetan, oso ondo. Le vuelvo a decir, señor Barrio, no va a haber ningún tipo de rectificación y la decisión adoptada por el concejal de Euskera está respaldada por este alcalde. Y sin más, damos por terminado el pleno.